Mundu osoa da tokikoa. Munduko edozein tokitan bizi den edozein herritarrek bere gorputzean bizi baititu mundu, herrialde, herri, auzo, kale eta etxe mailako arazoak. Baita kezkak, porrotak, arrakastak eta gertakariak ere. Horregatik mundua behetik gora kontatu nahi bada, ikuspegi herrikoi batetik, tokikotik kontatu behar da. Tokikoak komunitatea eraikitzen duelako. Hori da Irutsuloko hitzaren xedea. Donostia den horretan kontatzea eta garaiaren kronika egitea, donostiarrak beti erdigunean jarrita. Hirian 10 belaunaldi daramatzaten donostiarretatik, donostiar iritsi berrietara. Horretarako ardaz nagusia euskara dugu. Euskalgintzatik jaio baikinen eta hori baita gure oinarria. Mundua tokikotik eta euskaraz kontatu ez ezik, feminismotik, antiarrazismotik, elkartasunetik, ekologismotik eta klase ikuspegitik ere kontatzen dugu. Modu independentean, pluraltasunez eta zintzoki. Ahotsik ez dutenei ahotsa emanez, fokua istorio txikietan jarriz, eta euren handitasuna erakutsiz. Donostiako auzo eta herrietara joz, kultura sustatuz eta donostiarrak donostiarrengandik gertu sentiaraziz. Kontatzen ez dena, ez delako existitzen. Txikitasunetik hirian eragin nahi dugu, donostiarra izateaz harro egon daitekela erakusteko, donostiartasun berriak sustatzeko, donostia guztiak kontatzeko, kontraesanak maigaineratzeko eta mundua donostiatik gorpuzteko. Eta hori guztia eragiletan orbanako ugarirekin elkarlanean. Bakarrik ezin delako. Ez dugu ulertzen hiria eta mundua kontatzeko beste modurik, herritik ez bada. Komunitatetik, tokikotik. Mundu osoa delako tokikoa.